Hezkuntza ekosoziala agertu zen planetan bizitza jasatzen ari den krisialdi globala aurre egiteko atera zen. Zelan egiten duen bere lana? Lehendabiziko ideia da bizitza erdigunean jartzea. Edozein erabakia hartzeko, edozein prozesua martxan jartzeko orduan, beti bizitzan pentsatzea. Eta horretarako bi printzipiotan oinarritzen gara. Alde batetik ekodependienteak gara, radikalki ekodependienteak, natura gara eta natura behar dugu, eta bigarrena da interdependienteak garela, radikalki interdependienteak. Hau da, beste pertsonak, beste gizakiak behar ditugu geure bizitza garatzeko. Bi printzipio horietan oinarrituta aurre egiten diogu krisialdi ekosozialari.